Naiz irratian, bigarren kafea. Eskamutiak, heman, xup, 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 azken ohikoa, xup, xup. Olatu aparrean gara, azken txampan erabat murgilduta egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, hemen gaude. Azken txampa horretan, helmuga noiz harrapatzeko zain eta zuekin azkeneko kafealeak edateko prest. Bihar izango baitugu azken saioa eta gero liburuak eta diskoak gorde eta lekua egin beharko diegu bizikleta eta kantinplorei. Bada torturra eta hortaz ere hariko gara gaur beste kontu askoren artean. Eta saio hasteko ezin aipatu gabe utzi, Jose Azurmendi zendu da. Euskal idazle, pentsalari, filosofo, poeta eta oro har jakintxua. Pena, ezin dugula denboran bidaiatu berriro ere bere hitzaldi bat entzuteko. Denboran bidaiatzaz ari garela, gaurko egunez, 1985 estrenatu zuten Regreso al Futuro edo Back to the Future filma, historiako filma arrakastatxuenetako bat eta zinemazaleen artean arrasto utzi duena. Zagutzen duzu ez da, Marty McFly 1985-tik 1955-ra istripuz bidaia egiten duen nerabea da. Hori da, pertsonaia nagusia eta gero badaukagu Dr. Emmett Doc Brown, zientzialariaren laguntza eta berari esker, etxerako bidea bilatu beharko du Martik. Tira, ez da egiten duen bidaia bakarra, bigarren pelikulan 2015-era bidaiatzen du, etorkizunera. Gero aztertuko dugu zer gertatuko litzateken guk ere etorkizunera bidaiatuko bagenu, baina momentuz atzera begira jarri behar gara. Goazen bada gaurko efemerideekin. Gaurko egunez, 1971an zendu zelako Jim Morrison, musikari, olerkari eta The Doors taldeko kidea. Morrison 1953ko abenduaren 8an jaion zen Melbournen, Floridan. Aita, jarduera militarrean aritzen zen eta horregatik Morrison txikia etengabe aldatu zen iriz. Aldaketa horietan lagunduko ziona poesia izango zen. 20 urte bete baino lehentxeago Morrisonek etxetik alde egitea erabaki zuen eta Los Angeleseko apartamentu batean finkatu zen. Han, bere grinak garatzen jarraitu zuen eta Friedrich Nietzsche, Arthur Rimbaud eta Charles Baudelaire egileen liburuak arakatzen jarraitu zuen. That laugh against our side. Nothing left open and no time to decide. Mila bederatzion eta 75ean zineman graduatu zen eta orduantxe ezagutu zuen bere kidea izango zena, Ray Manzarek. Morrisonek bere poema batzuei buruz hitz egin zion, musikalizatu zitezkenei buruz eta Moonlight Drive abesten saiatu zen. Manzarek harrituta geratu zen bere talentuarekin eta The Doors sortzea proposatu zion. Ray Manzarek teklatuetan, Robbie Krieger gitarran, John Densmore baterian eta Jim Morrison ahotsean eta letren komposizioan. Gau batean, Paul Rothchild, Elektra Records disketxeko ekoizleak bere miresmena erakutsi zian eta disko bat grabatzeko kontratatu zituen. 1977an taldearen izen bereko beraien debuta argitaratu zuten, erabateko arrakasta izan zena. Ondoren beste album batzuk etorriko ziren, adibidez Strange Days, Waiting for the Sun edo The Soft Parade. Waiting for the sun, waiting for the sun. Can't you feel it now that spring has come, that it's time to live? Baina
Baina Morrisonek drogekiko adikzioarekin jarraitu zuen eta bere hitzek eta portaerek arazo eta gorabehera batzuk eragin zituzten. Kantaria hainbat eskandaluren protagonista izan zen bere kontzertuetan eta ondorioz taldeak debekatuta izan zuen Estatu Batuetako zenbait tokitan kontzertuak ematea. 1971an Morrisonek musika alde batera utzi eta Parisera joatea erabaki zuen, bere pasio handienari poesiari aurre egiteko. 2 liburu argitaratu zituen, baina Morrison 1975ko uztailaren 3an hil zen, edo behintzat egun horretan aurkitu zuten bere pixuko bainuontzian Parisen. Eta horrela, 27ko klubean sartu zen, 27 urterekin hil ziren eta mundu osoan ospetsu egin diren rock naiz blues generoetako musikariek osatzen dute talde hau. Kurt Cobain, Janis Joplin, Amy Winehouse. Same old safe bed. Me and my head high and my tears dry. Get on without my guy. You went back. Eta 27 urte zituela zendu zen baita ere Brian Jones, 1979ko uztailaren 3an hil zen musikari ingelesa eta Rolling Stones taldearen sortzailea. 1972an Rolling Stones taldea sortu eta taldeari izena eman ondoren Keith Richards eta Mick Jagger taldekideak taldearen zuzendaritza musikalaren ardura hartzen hasi ziren. Jonesek alkohol eta droga arazoak garatu zituenean bere lanerako jarrera okertzen joan zen. Eta beraz, geroz eta paper txikiagoa zuen taldean. 79ko ekainean Rolling Stonesek Jones kaleratu zuen, Mike Taylor gitarristak hartu zuen bere lekua taldean. Hilabete bat geroago, Jones itota hiltzen 27 urterekin Coachford Farmeko igerilekuan, East Succesen. Pentsa, Jim Morrisonek poema bat eskaini zion jakin gabe urte batzuk beranduago egun berean hilko zela. I see a red door, I want it into black. No colors anymore, I want them to turn black. I see the girls walk by dressed in their summer. Musika alde batera utzita, goazen literaturarekin. Franz Kafka gaurko egunez jaio baitzen 1883an. Bohemiar ipuin idazle eta eleberrigile bat izan zen Kafka, historiako idazlerik garrantzitsuenetakoa. Franz Kafka 6 anai arrebetan zaharrena izan zen, eta aitak espero zuen familia negozioaz arduratuko zela, baina gaztearen asmoak oso ezberdinak ziren, eta horrek liskar bortitza eragin zuen aitarekin. Azkenean, etxetik ihes egin zuen, eta 1915an argitaratutako Metamorfosi lanean islatu zituen bere emozio intimoenak. Aurretik, Kondena liburu argitaratu zuen, bertan aita zahar eta itxuraz gaixo baten istorioa kontatzen du. Aita horrek bapatean bizitasuna berreskuratzen du semea madarikatzeko. Lan honen berezitasuna da segidan idatzia izan zela, gaueko 10:00 goizeko 6 arte. Kafkak bere egunkari pertsonalean dioenez, amaitu zuenean dardarka ari zen eta hankak hain luzaro eserita egotez txingurrituta zeuzkan. Geratzen zitzaizkion indarrapurrak ohera joan eta lo egiteko baliatu zituen. Idatzeko pentsatzen duzu burdinen soinu erdoiluek esnatzean larria da lasai. Eta urtebetetze bat, gaurko egunez jaio baitzen Julian Assange, Australiar ikerketa kazetaria, aktivista politikoa, interneteko ekintzailea eta programatzailea, Wikileaks webguneko sortzailea, bozeramaile eta buruetako bat izateagatik ezaguna. Ez dakit nola ospatuko duen, baina badakit non. Duela urtebete atera zen Londresko espetxetik eta ordutik Australian bizi da bere familiarekin. Tira, efemerideak aipatuta aurrera egin barko dugu. Esan bezala turra izango dugu izpide, hasi berrientzako masterclass bat prestatu dugu egin dizkiguzuen galderekin. Eta 2035 ere bidaiatuko dugu. Ariketa soziologiko bat egingo dugu etorkizunerako egindako iragarpenetatik abiatuta. Etorkizunera eta iraganera begira jarriko gara, ze badute trebetasuna Andoni Mateos eta Izaskun egilegorrek gure gidoian agertzen diren momentu berean, atetik sartzeko egunon beraientzat, eta aizue, gaurkoa abiatzeko moduan gara, goiuri? Bai, neski. Nik esango dut, niri uzten didezo. Uztaiak iruditu, eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
zuekin jaun Andreok, larun batetik aurrera, ondoan eta egunero parean izango dudan tipoa. Bai, Julen Goiko Txarrego, egunon? Baita zuei ere. Aste artean agurtu genuenean ere bagenekin oraindik azken dantzaren bat geratuko zitzaiola gurekin hemen bigarren kafean denboraldia amaitu aurretik. Eta barre egiten du horrexegatik Goiuri ez izarandiak, egunon? Egunon. Ondo? Ondo. Azken txampa. Azken txampa. Lau palada eta denbora. Bai. Oporrak. Oporrak, dio. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 1014 garrena du, goizak 10:18 minutu, uztaiak 3, gu ere 3, baina parean ditugunekin 5 urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Nahi nuke entzun honako kantu, baina ez da gizarratik ez dudan entzuten, orain behi. Siempre has dormido tranquila, casi siempre boca arriba. Nunca he podido entenderlo porque yo no. Dicen que vuelven los pájaros una vez en diciembre. Hementxe gure txatean Intu Jai Teatro, Mai Gorostiagak, haupa ekipo ensaioetan bezala, gora bigarren kafea. Atzo egun handi izan zuen Maik, orain kontatuko dizuet. Juhu egunon, zer moduz gaur azken eguna? Ez? A ber, gaur? Gaur nik azken eguna, zut irakurtzen ondo, pantaia dukin jagokat. Gaur nik azken eguna, peli, ahora hori? Hori. Jarraitu Goiuri. Bihar bidaliko dizuet azken maite duta, unkigarria, WhatsAppez. Ondo. Baina gaurko ere bidali dugun, ere gaurko maite duta da, Madrilera joan dela, bakarrik igandera arte, bihar podcast batera joango delako, eta gero Leiren Martinezen kontzertura. Larun batean manifestaziora, eta gero Chanelen kontzertura. Bueno, asteburua. Gauza gutxi, asteburua. Gorkaren asteburu baterako gauza gutxi dira hoiek. Julen hemen berri ze ona asko merezi zaitugu. Egia da. Guk merezi dugu Julen gurean egotea. Ados. Ze ederra dantza, danak bikain, Andoni Mateos ongi etorri. Ja ikusi duzu nun baitetik, eta izaskun egile gorere hementxe da. Oporrak juhu aurten opor handiak ditut. Jode, Gorka. Zu bai bizi hemen denoi muturra aurrean oporra jatzen Julen. Egunon gaztiak dien diokerrek bai, egunon. Hoixe, saiatuko pentsatzen ontxamarra dela. Hementxe Pedro Pastor eta Izaro, gaur Pedro Pastor Donostian izango da. Bai. Eta antxe joko du kontzertua, Idoia Surmendirekin batera. Bueno, batera, ez dakit elkarrekin kantatuko duten. Uste dut Izaro Zubi biak ere elkar ezagutuko dutela eta harreman izango dutela, baina bien kontzertua da, batetik Pedro Pastorrena eta bestetik Idoia Asurmendirena. Gaur gau ez Donostian. Bueno, zera maite duten tarteari leku egin barko diogu. Eta maite dutetan lehena Julen Goiko Txarbego zori eskatuko diot. 3 gauzatxo botako ditute modu laburrean, alde batetik maite dut ez batekin hasiko naiz. Ez dut maite bere burua besteak baino bizkorragoak direla pentsatzen duen jende hori. Eta adibidea jarriko dut, iragan larun batean, hemen Tolosan blues jaialdia izan zen, eta arratsaldean etorri ginen Susan Santosen kontzertua ikustera, eta kontzertua ikusteko tragoska bat hartzeko intentzioarekin taberna batera sartu ginen. Eta jende asko zegoen, zegoen alamoduzko kola bat edo eginda ez, tragoak eskatzeko, eta bapatean agertu zen, horrelakoetan beste guztia baino bizkorrago dela pentsatzen duena, eta hasi zen barra eskinetik zerbitzariari, ni naiz burrengoa, eta inguruan geundenok, begiradarekin bakarrik uste dut, jabetu arazi genuela, edo konturatu arazi genuela, aurretik jende gehiago zegoela, eta bere reakzio izan zen. Bueno, saiatu beharra zegoen behintzaten nola zuen aurretik pasatzen. Bai, Bai, hori izan zen. Askotan izaten da, ez dakit,
lotxak eragiten dizun irriparre tonto horrekin egin zuen komentario izan zen, baina nire ondokoak begiratu zion, nik ere begiratu nion, nik gure atzekoak ere begiratu zion, eta uste du jabetu zela, jende pakiosoa garela, eta ez genuela bestelako ere, bestela antzegoen Hilda Platerka da oso-osorik hauko zulotik ere sartuko benion, baina ez du maite jende klase hori. Eta bi maite dut azkar, batetik, saio hasi baino 5 minutu lehenago ikusi dugu, turreko dortsal ofizialak atera direla, eta hori beti izaten da, une garrantzitsua, turra kontatzen dugu nonontzat, eta bestetik, baieztatu dezaket, empirikoki proba egin dudalako, Pablo Zurutuzak sekulako burua daukala. Ojo! Ikastu urte amaitu horretik esan behar ni ez naiz pertsonarik egokiena besten buruak handiak direla esateko, hori ere esan behar da, baina kaskoak hartu ditudanean, Pablo, arrazoi duzu, oso zabalduta zeuden, eta niri ere handiak geratu zizki, beraz, horrek baieztatzen du, Pablo Zurutuzak buru handia daukala. Genekien. Pablo Zurutuzari gainera indabeko lagunek horre uxue kantuan esan diote bagenekiela oso momentu politi ezaten ari dau. Imaginatu itzaket Peru uxue eta nora ezin barreari helduta momentu honekin ere. Aulki bat gehitu da abendu hartatik egunak gehitu eta denboran geldirik. Goiurizi Zarandia zein da zure maite duta? Nere maite duta da Usha Narayane. Orainari naiz bere historia ezagutzen. Usha Narayane Indiako emakume bat da, gaur egun bere herrian auzoan proiektu bat sortu duena eta The Giraffe proiekten kidea dena, eta maite dut berak egiten duen lana, ez dut maite bera zergatik den ezagun eta zergatik deskubritu dudan. Kontatuko dizuedalako historiotxo bat horrela labur duela 20 urte gertatu zena. Indian bazegoen gizon bat auzoko emakume guztiak bortxatu zituena. Gutxi gora bera 200 bat emakume. Eta 200 emakume horietako askok salatu egin zuten gertakaria, eta poliziaren gana joaten ziren bakoitzean, poliziak salaketak suntsitu egiten zituen. Esaten zuten, bai, bale, apuntatu hemen, eta jazta suntsitu. Edo, emakumei gainera esaten zieten, hori izango da, zu emagaldu bat zarelako, edo hori izango da, zure familia gaiztakiretan ibili delako, eta orduan hau egin du zuk lezio bat ikas dezazun. Hau da, poliziak babestu egiten zuen bortxatzailea. Baina halako batean, ze gertatu zen, Usha Narayane bortxatu zuela. Eta Usha Narayane ez zela isilik geratu. Eta berak pentsatu zuela, bukatu behar zuela historia honekin eta terrorismo honekin, ze auzoko emakume guztiak bortxatu zituen gizon honek, 12 urteko neskatetatik hasita, ez dakit zenbat urterainoko emakumeak bortxatu zituen. Eta Ushak bazuen bere koinatu bat abokatua zena. Eta orduan hasi ziren indarra egiten. Eta gizon hau beldurtu egin zen lehenengo aldiz, pentsatu zuelako, eske emakume hau babesaz lortzen ari da, bere koinatu abokatua da, ea hau izango den nire akabera. Eta orduan joan zen Usharen etxera mehatxatzera eta esatera, akatu egingo zuela. Eta Ushak ikildu ordez hasi zen emakumeak antolatzen. Eta inguruko emakumeekin antolatutako ekintza bat egin zuten. Zer izan zen ekintza? Joan zirela bortxatutako 200 emakume horiek, gizon honengana, gizon hau eraman zutela auzoko epaitegira, eta bertako marmol zuri ederrezko eraikinean, hil egin zutela. 200 emakumeek esan zuten, gizon honekin ezin dugu gehiago, bukatu da bere beldurrezko aroa, eta akatu egingo dugu. Tordon, 200 emakume elkartuta, elkartu ziren, gizona akatu zuten, eta emakumeetako batek are gehiago zakia moztu zion. Eta hau duela 20 urte gertatu zen, noski Usha atxilotu zuten liderra izateagatik. Egia da, etzela inoiz, espetxera sartu, Usha, ze gizarteak ulertu zuen, egin beharreko zerbait zela, eta egin zutena, etzegoela hain gaizki gizon honek egindako guztiaren ondoren, eta 20 urte bete dira gertakari horretatik, eta hau ekarri nahi nizuen.
Ez dut esaten hori dela egin behar duguna, baina nik txalotzen ditut emakume hauek. Kontrakoa ez dugu esan. Hori da. Entzuleok, goizeko 11:27 minutu, eta hemen maite duten giroan gustora gabiltza, eta maite dut gehiago elkarbanatu behar ditugu, eta gure gaurko lehen gonbidatoi ere, hasiko gara abisua pasatzen, maite dutarekin pentsatzen azaitezela. Nere maite duta atzo arratsaldez bizitakoaren girotik, duela aste pare bat izan ziren gurekin 0-0 numero borobila laneko bi protagonistak, Idurre eta Ilargi, eta atzo zuten estreinekoa amarotzeko antzerki astean Mai Gorostiaga pozolankideak nolabait gidatzen duen, eta mimoz eta pasioz daraman antzerki jaialdi horretan. Eta egia esan, banuen gogoa, nolabait emanaldi honen estreinekoa ikusteko, gainera egokitu zitzaidan bertan kamera pare bat jarri eta lehen emanaldi horren bideo osatzea. Eta egia esan, flipatu egin nuen Ilargi Kortxero eta Idurre Puertasek ondu zuten lanarekin, estreineko horrekin, seguru bere, ez dakit maixu, zetaen bere maixua da, eta beraiekin pixkat proiektuko zuzendari lanetan ari den Mai Gorostiagak ikusiko zituela oraindik hobetu behar diren gauzak eta interpretazioak eta bestelakoak, baina iruditu zitzaidan lan bat oso testu sendoarekin, benetan irakurketa eta geruz asko proposatzen zituena, eta batez ere ikustea bi neska hain gazte klaunera iritsi berri, Mairekin aritu ginen aztertzen klauna bera ere badela espazio bat non emakume gehiegi ez eta emakume gazteak are gutxiago dauden, eta ikustea Idurre eta Ilargi hain sendo antxe lepo zegoen Amarotze auzoko, Tolosan dagoen Amarotze auzoko auzo elkartearen estenatoki moduko hartan edo antzokitxo horretan jendetza eta oso giro polita sortu zen, eta hemendik aurrera bidea egingo dute, baina estreineko horretan egotea eta gero beraiekin, Mairekin eta mokadutxo egin eta pixkate pasatako guzti hori bizializatea, iruditzen zaite pixkate privilegiatu sentiarazten dizun gauza horietakoa dela, baita gero Mai Gorostiagak Leo Basi eta Turtel Poltrona eta bestelako magoen berez klaunak dira, baina nolabait horrelako pertsonaia magikoen inguruko pasartea kontatzen aritu zen, eta benetan maite ditut horrelako momentuak, eta maite dute 0-0 abiatu dela. Bakardatik abiatutako klaun emanaldi borobila, alaxe titulatu genuen hemendik pasa zirenean, eta nolabait bakardade hortatik abiatuta poliki ari da bere inguruan ikusle, zale eta lagunen maitasun hori sentitzen, eta atzobia puntu horretan alaxe izan zen. Eta Mai Gorostiaga pozo telefonoaren bestaldean dugun. Mai, egunon, ongietorri eta zorionak dagokizunagatik. Mila esker, eskerrak, ez da, irukoitzak edo, esan dakoagatik, emozionatu nahi zuren zutean, eta egia da, zegiro politatzokoa estrenaldiaren urduritasuna eta aktoren familiarrak, gure lagunek, inguruko teatreruak, eta magikoa da Amarotzeko antzerki astea, eta horrelako proiektu jaiotza edo ikustea magikoa ere. Maite dut bat eskatuko dizugu denboraldia agurtzeko, gaur, agerikoa den bezala ezin gurekin egon, antzerki eta gaurko magia ikuskizunaren, Eneko Gutierrez eta bestelako musika emanaldien, eta antolakuntza horretan zabiltzalako, baina denboraldia agurtzeko Maite dut bat eskatu behar dizugu. Maite zaituzte, zer esan. Penakin bukatzen dalako denboraldia, porque bakizu nola ikasten dudan, bigarren kafean, gaur etxetik ostegun bat, arraroetin zait, oso arraroan niretzat, baina, poza hor julen ikustearen amaten ere, eta bakizu, Goiuri Inigo, asko maite zaituzte, ekipo osoa, eta esan behar da ere, maite dut bigarren kafea. Mai Gorostiaga pozo, atxeden hartu alden neurrian udara honetan, eta torren denboraldian, jarraituko du zurekin aipatu ditudan, bai magia, bai clown, bai bufoi eta bestelakoetan, eta uste dut, inoiz kontatuko zenuela, baina atzo kontatu zenituen Leo Basiren eta Turtel Poltronaren, eta beste horrelako erreferenteen kontutxoak ere ekarri bar ditugula bigarren kafera, historia oso ederra daudelako kontatzeko.
nire kontu pasadizoiek. Ondo pasauden, bezarka handi Zarkada bat batekiko. mai. Coming up behind, make my way through this darkness. Eta gurrak eta esaten gabiltzan honetan, beste bat gaur gurekin ezingo duenarena, Madrildik audiotxo bidali digu, sekzio apartaren buru den Xabi Tolosa Otamendik, ze oposizioen prestakuntzan nahiko kateatuta dabil gizona, estres betean, baina esan digu, agur esan nahi diete demoraldi honetan entzulei. Kaixo, sekzio apartaren entzule maiteak. Xabi Tolosa naiz, egitazkoa, ez pelotaria. Kontua da, enaizela zuetaz aztu, eta badakit zuek nitaz ere etxaretela aztu, zen mezu asko eta asko jaso ditut. Ea ondo nagoen, ea bizirik nagoen, ea sekzio aparta beste kate batean emititzeote dan, ea kantzelatu goten hauten, eta ez, noski ez, bigarren kafean asko maiten haute, eta milagarren saiora joateko, abi pribatua eta guzti eskaini zidaten, ideia zen txilledalekun papatean zerutik ni paratxut batean agertzea, baina bueno, azkenean ezin izan genuen egin, ze lan asunto berexi batean nago. Badakizue sekzio aparta ametsak egia bihurtzen diren txokoa dela. Kontua da, ea suerte pixkatekin niri orain ametsen bat betetzea ote zaitan. Irailean kontatuko dizuet. Beraz, orain opor zoriontsuak opa dizkizuet eta ea zuen ametsak ere egia bihurtzen diren. Orain deskansua tokatzen da eta irailean hitz egingo dugu elkar. Muxo handi bana eta besarkada bat sekzio apartaren partez. Beste muxo handi bat, Madrileraino, Xabi Tolosarentzat, Gorka Santestebanek hemen esan du, Xabi Tolosa idatziko diot. Uste dut, ez du xamar harrapatuko duzula, Gorka, baina saiakera nahi duzu, saiatu. Maite dut gehiago behar ditugu, gaurko azken txampa giroko saionekin aurrera egiteko, Izaskun Egilegor eta Andoni Mateos egun honen bioi. Egunon. Zuen maite dut pentsatzeko denbora pixkat eman dizuet. Bai, euki dut. Zein da zure maite dut Izaskun? Nire maite duta da, gaur guaingoz, behintzat, daukeun giro fresko hau. Beti esatet, berez egualdik nahi egunerokotasunen ez ditela eragiten, euria aite baldin mauen hau asarre, bero aite baldin, baina egun hauetakoa izan da pasada bat, eskertzea, bablako historiak, goiuri kontatutako historioiek da jasotzeko eta beste modu baten jasotzeia, eta behintzat guaingoz, eskertzekoa. 20 gradutxo oraintxe gure laborategiko batean, oraindik igoko da temperatura 25 gradutaraino, hemen Gipuzkoa barnekaldean, entzun du. 25 gradutara lo egin du aurreko egunetan, beraz, aldea dago. Eta ze plazerra etxetik ateratzea, zenik aurreko egunetan, lo egin. Beroaldiarekin etxetik ateratzerakoan, lanera etortzerakoan, beti bunker bat bilakatzen duen nire etxea, bazpare, pertsiana jetxi, lehioak itxi, zeguerdian temperaturak gora egingo dut, orduan beroa etxera ez sartzeko, bunker bat bihurtzen zen nire etxea, eta gaur lehioak zabalik utzi ditut, torri nahi zenean lanera, eta hori plazer txiki bada, Andoni Mateos zein da zure maite duta? Harrapatu jazue, pentsatu gabe, berez. Pentsatu zuen gaur, libratingo nitzala, Ez, jostoto. Asi berria baten du. Justo Julenek aipatu duna, ez? Turra, netzako uztaia. Uztaia guztien diten, ez dakit, magia puntu hoi. Etxe iritsi eguerdien, goizen lan inbalin badezu, edo azte burun kirola inbalin badezu goizalden, eguerdia iritsi, telebista piztu, eta turra ikusi. Eta turrak, ez dakit, nahi, nolabait, sortzeit zerbait desberdina. Ekainen ez daukatena eta gero abuztu neukiko ez tetena. Interesoi, misterioi, ez dakit, telebista piztuta ikustean, entzako asko maitez, turra. Gaurko saioaren azken txampa erabiliko dugu, edo baliatuko dugu, nolabait, lehen ere aurreratu dizuegu entzuleok, turrari buruz oso gutxi dakizuen hoientzat, nolabait, oinarrizko azalpen batzuk ematen, larumatetik aurrera ere, gurekin turra gozatu nahi baduzue, goza dezazuen, eta galdera bat egin digute hemen, zergatik da turra beste karrerak baino garrantzitsuagoa? Andoni Mateos, barkatu, mikroa jetxidet. Frantsesak. Ez dakit. Nik uste historia atzetik, historian zehar mantendu dutelako nola baiteko diru kantitatea handigo batekin itzuli handi baten montaia guzti hori, ez dakit,
difusioa. Egutegiaren erdigunean egon delako beti, beste lasterketak horren baitan dantzan, eta, bueno, gero aztertuko dugu sakonago, baina gaur Andoni Mateos eta Izaskun Egilegor ez dira turrari buruz hitz egitera etorri. Beste giro batzutan murgildu behar dugu, duela aste batzuk gurekin izan ziren, eta esan genizuen, oraindik hor pixkat airean utzi genituela hainbat gai. Noizkoak dira herriak galdetu ziguten, eta hortik zer den ondarea. Ondarearen identitate inposatuaren buelta horretan, hortaz aritu ginen, litografia bat ikusi genuen, zer ikusiteken bertan, zer akusten zigun, baina hori guztia nolabait prestakuntza esparru batzen, ze finean beraiek badute proiektu bat esku artean, eta gaur uste dute indusketa arkeologikoaren eta proiektu horren nolabait gizarteratzean murgildu behar dugula beraiekin, horrelaxe planteatu genuen, eta ondare kulturalaren gizarteratzearen inguruan aritu behar genuela, eta uste dut horixe geratu zegula nolabait egiteko Andoni eta Izaskun, oinarri batzuk planteatu bai, akaso errepaso txikiat egin dezakegu gure entzuleekin, baina gizarteratze hori nola gauzatuko den proiektua bera, esango nukelako, hortxe dagoela, ez gizarteratze prozesu horretan, eta hori da, kontatzeko nolabait geratu zitzaiguna, beraz, ondo baderitzozue, kokatuko dugu neurri handi batean ondare kulturalaren gizarteratzearen oinarri hori? Bai, guk gaur beste galdera batekin etorri gea, aurreko plantatu genuen noizko dian herriak, gaur, zer? Azteko beste modu, Oida. peron sartzeko. Gaur, ekarri deu zer da ondarea. Aurrekon zer da, ez, lehenengo herri noiz sortu zian galdetu genuen bezala, eta hor pixkat ondarearen barrun sartzen den kontzeptu nagusiat, ez? Herria, eraikinak bat eta beste, gaur zer da ondarea kontzeptu bezala, ze ondareak gauza asko hartzen ditu, ez? Ondare ekonomiko ere existitzen dalako, ez? Diru kontuarekin, patin, ez? Ia segituan ondare kulturalera gindoa zen, baina. Bai. Zer dan ondarea? Ez dakit zerbaiten bilakaeran eragina izan duen, eta hor geratu den zerbait. Bale, esan genezake hor duen erentzian jasoteko zerbait. Baina, kaso ez dakit materiala bezala materiala ere izan liteke, leku baten bilakaeran eragina izan duen zerbait, gerora, galdu ez dena, edo bintzat modu batera edo bestera mantentzen dena, ez dakit modu materialean, edo jasota geratu delako, edo mantentzen dena. Nik esango nuke interes handiko gauzak direla ondarea, baino interesa eduki behar dutela jende multzo batentzat. Hau da, zuretzat bakarrik balin bada interesekoa ez dela ondarea, ez? Osea, ondarea da herri baten, kolektiboa, herri batentzat, edo herrialde, edo auzo, edo dena kolektiboa, interesa daukan zerbait, baino kolektiboarentzat. Piskat, iraganean dagoen, iraganetik datorren, eta etorkizunean mantentzeko interes edo gogo edo beharra duen zerbait agian. Ez dakit, gurera iritsi eta momentu horretan desagertuko ez den zerbait. Hor txirukoa. Bai, eta ondareak, ez, azkenen materiala, jurenak izan dure, ez materiala, ez da bakarrik gure begikin edo gure eskuekin ikutu dezakegun elementu bat, baizik eta tradizioa, kultura, hori dena ondarearen parte da. Bai, eta kasu honetan, galdera huite deuz, ondare hori batzutan begi aurrean hor zutik dagoen bezala baitare izkutuan dago, edo herritarrek ez dia jabetun ondare hori bertan da honik, egon denik, edo nolabait ez balin badago ere fisikoki leku konkretu batean horren historia kontatu daiteke. Eta herritarrak hortaz jabetu dezakete, eta azkenen hurrengo belaunaldiei ere kontatu desagertuta zegoen ondare hori, nolabait. Oida, nik uste garrantzitsua dela ikustea edo guain arte ondare bezala edo etimologikoki dela azkenen erentzian jasotzen den ongi batez, zerbait fisikoa izango litzatekena, baina ezin dugu aztu azkenen ondare horri balioa ematen diuna dela gizartea eta herritarra gehala, ez? Orduan, momentu hortan ondarea inberda bizi berritu, ez? Eta konserbatzea eraman, ez? Eta pixkat hortigoaz azkenen askotan ondarea izan da zerbait inposatua. Izan politikoki, izan ekonomikoki, ez? Hau da zure identitatea eta horren baitan murgildu behar dezu eta hortan sinistu behar dezu. Baina hor, prozesu hortan baitare lehenengo gauzak mai gainen jarri behar dira, eta Andoni esan dakoa, daude gauza asko, izkutun daudenak, edo nahi gustatzen zaiten hitz batek adiazten duen bezala, kriptopaisai badaukeu. Barkatu? Daukeu paisaia, eta zerbait izkutatuta daunen, kripto konsideratzen da. Kriptopaisaia. Orduan, kriptopaisai hori, azken azaleratu inbar da, eta irakurtzen ezaki nahi, ez, bintzat, mai gaineratu.
Wow. Guri esan ziguten 1000. saioa egin genuenean guk kardashianismo politikoa egiten genuela eta pentsatu genuen hori nahiko kontzeptu bitxia zala, oain kriptopaisaiarena hor daude, biak bata bestaren ondoan. Bueno, bigarren kafean sartzeko beste kontzeptu potolo bat eta berez oso interesgarria. Bai. Esan du nahi zaskunek azkenen kripto, bueno, izkutuan edo desenkriptatu behar den paisaia bat, ze paisaiak hor daude, paisaiak egon dira, ez? Paleo paisaiak edo antzinako paisai horiek, eta ez dakigu gure etorkizuneko paisaiak nolako izango dian, baina bueno, bai pixka bat bermatu dezakegu euki diteun paisaia horiek nola berreskuratu daitezken, eta erakutsiko dizu gaur, bueno, bakarri deun proiektu hau azkenen helburu nagusia hori dalako, eta gero baita ere, egon den paisaia horrekin edo bueno, bintzat kontatu nahi dugun paisaia horrekin, herritarren buruan, herritarren, bueno, nolabait esateko kontzientzia hortan, jabetu daitezen, egon dela hor zerbait, eta horrek zer esan asko eukizula, herriarekin lotura handia eukizula, eta kasu honetan, aurreko saioan ekarri genuen irudi batekin lotzea, udala, bueno, margo batekin, aurreko nera gutxi genuen hemen paperen ekarri du berriro, litografia bat da, azkenen margo konkretu bat, seguruna artearen historian adituak direnak asko zobeto jakingo dutela esplikatzen zertan litografia guezgia sartuko hortan, hanka sartuko dolako segurazki, baina konkretuki gutxi gorara 19. mendeko irudi baten aurrean kokatzea, irudi hau ez da bakarrik, bueno, konkretuki hau Tolosako ikuspegi bat da, ez da bakarrik Tolosan egintzen zerbait, baizik eta 19. mendean, garaiko Europa horretako leku artistikoenetan, boterea zeukaten pertsonek eta pixkat artista ez diren pertsona horiek, bidaiatzeko gaitasuna zeukatenak eta herri juten ziren, eta bidaia kuaderno bat izango baliz bezala, bere garaien nik hemen Victor Hugoren kondaira kontatu nituen bezala, azkenen garai berdinetan gaude, 1854 okerrez balin banago, Victor Hugo 42 uste dibilizala hemendik, garaiko paisaia horiek margotu zituzten. Ez bakarrik margotu, batzuk idatzi ere bai. Hauei esker, gaur egun ikusten ez ditugun paisaia, kriptopaisaia hoi, deszifratzeko gai gea. Hau da, elementu asko daude. Artelanak izan, elementu arkeologikok izan, induzketa baten ondorio izateatzen dienak, idatziz jaso dienak, edo, kasu honetan, hoi edenak bilduta, eta kasu honetan gero erakutsiko duen bezala, momentu hortan, hor zer da hon galdetuko deu, ez dakit zuek, Tolosarrak izan da gutxi gora bera, igual, badakizue, baina berrera iki daiteke bertako historia, bertako ondarea, galdu den ondare hori, guk ikusten ez dugun ondarea, horregatik lehen esan dugu, ondarea ikusi ezakegula gaur egun, edo desagertu den ondare hori. Bale, eta nik uste puntu hortan garrantzitsua dela litografia hortan ze ikusten da. Zer da gaur egun izkutun da hon hori litografia hontan ikusten dana, zehazki da San Estebango ermita. Piskat aipatu genuen, horren ingurun itzen genuen, guain ez dago, baino aurrekon esan bezala, portada, bada Tolosako Santa Maria Elizan bertan ikusgai. Ordon, ez dugu galdetu, proba ez dugu, baino ziur gaude kanpoate ezkeo eta herritarri galdetu ezkeo nun dago, nuntzion San Estebango ermita, ia guzi jungo zien San Esteban auzora. Ordon, momentu hontan, litografia hontan daukeu, ermita bat gaur egun ez da ona. Eta nun dago? Gutxi gora bera, gaur egun Tolosako inplano hartu ezkeo, ogasuna, limusin txaleta, inguru guzti hori izango litzateke, Laskoaingo baiara barkatu bezala ezagutzen dana, eta bertan, egongo litzateke San Esteban ermita. Eta litografia honek gaina, ez bakarrik ermitaren elementua baitarek, eta nahi behintzat atentzioa ditzen didana ez, herritarrak nola dauden jantzita, zoitura dituzten zertan ari dien, aste balin bagea hola deszifratzen, elementuz elementu mendiak nolakoak ziren, basoak nolakoak ziren, edo, inkluso, artistikoki nola errepresentatzen zen natura, nola errepresentatzen zen ondarean. Ikuste hemen foku nagusia bai dela ikuspegi artistiko hori ematea gure paisaiai, baina guk batez ere, zentratu nahi genuen, desagertu den ermita horretan. Eta ez bakarrik ermitan baita ere, Tolosak hartu duen bilakaera, eta Tolosa bezala, adibide bezala hartu dezakegu, Gipuzkoako edo Euskal Herriko edo zein herri bezala, galdu den hori. Galdu den hori, badakigu galdu dela, ze gaur egun bertaragoaz, eta ez daukagu. Ez da hoi bertan, daude etxe bizitzak, daude industriak, errepideak, bat eta beste. Orduan, evoluzio bat egon da, eta evoluzio naturala da, azkenen, globalizazioaren sistema hontan, dinamika hori hartu deulako, ados.
Baina zorionez, bai, bertan etxeak eraikitzeko garai horretan, interventzioko edo esku hartze arkeologia aktibitate bat egintzen, kasu honetan Juantxo Agirre Mauleonek zuzendu zuen, Arantzadiko kideak, eta bertan material desberdinak topatu zituzten, zorionez, bai, material oso interesgarriak, eta kriptopaisaia hori, bai, deszifratzen, geroz eta gehiago lagunduko ziguten. Bai, ni uste azkenen indusketa arkeologiko hortan helburu nagusina zan ikustea aztarnak zeuden, bazekiten ermita baten aztarnak bazeudela, azkenen ermita 1918an bota zan, orduan... Zortzietan markatu? 1918, orduan nahiko garaikidea horren ezagutza. Bai, eta ermita majo bat da, alegia, arrastorik ez ustea oso komplikatu litzateke. Horregatik, orduan interbentzioa intzanen, bazekiten, bintzat oinplanta aurkituko zutela. Baina topatu zian, Erdiaroko oinplanta horretaz gain, Tolosako, sangenezake, historia guztia hartzen duen espazio baten aurrean kokatu ziala. Ermitak beak, ez dugu esan, 13. mendeko ermita bat izango litzateke, artistikoki gutxorera jakan dagoen arte romaniko horrekin lotura duena, hortaz pentsa, ez, nundi gato zen, gaur egun jakan nun dagoen, zer realitate daukan, eta Tolosak zein duen. Horrek erakusten dudan, ez, Tolosar eta jakaren hortik etorri daiteke, agian bai. Baita ere, Ipuzkoa hitzaren lotura, ez, azkenen horrek altzo eta jaka inguruko beste monastegi batekin lotura, beste gai batzu dira. Kasu honetan, Izaskunek esan duen bezala, ez bakarrik, oinplanta Erdiaroko oinplanta horretaz aparte, hortik bera zeuden aztarnak, zerbait gehiago kontatzen ziguten. Guk, lehenik eta behin, honen inguruan guk zerbait bagenekien. Irakurrita bat eta beste. Hortaz, guk plan bat pixkat antolatu genuen, hitzen genuen bien artean, esaten normale gabezi bat dago hemen, eta politia litzateke, Gipuzkoako Euskal Herriko beste gainontzeko herritan egitea, baina guk hemen izan da, hemen jarri genuen fokua, eta esan genuen, badaude elementu batzuk gaur egungo herritarrek ez dakitenak, eta badakigu segurazki material hauek nonbait gordeta daudela, interbentzio profesional bat, eraman da atzetik, eta sistematikoa hortaz. Gordailu izeneko lekura joan ginen, Irunen kokatzen da, bertako ondare guztia, Gipuzkoako ondare guztia biltzen den lekua, bertan, eskatu beharreko, permiso guztik eskatuta gero, aukera auki genuen, jakiteko, informatzeko zertzegoen honen atzean. Ze material zeuden, zertzen hor bildu zen guztia. Bai, zazkenen guk irakurri genunen interventzioko, dosierra edo memoria bertan jartzezun, ez? Erdiaroaz aparte, zarragok zian aztarna batzuk ere aurkitu ziala, materiala egon bazeola, suarri printza batzuk, eta baino, ez genekin ez dare noaino ze volumen zeuken guzti horrek, da esan genuen, guazen ikustea ber zer daun, da gordaioa juinanen, benetan harritu ginean, ze ikusi genuen historia aurreko elementu asko daola bertan, volumena oso handia dela, eta gutxi gora bera dijoala epipaleolitotik Erdiaro osteko garaietara, behintzat bertan daun materiala. Orduan, esate de bazkenen Tolosako historia guztia hartzeula, zertzeu, historia horretik, espazio horrek, historia horretik, gaur egun arte naiteke irakurketa diakroniko bat, ez bakarri aztarna materialetan, baita litografiak eta bestelako iturrik eskaintzaituztelako, eskaintzeuelako informazioa, eta are gehiago, iruditzen zaigu, azkeneko 50 urtetan bertan ehundako bilakaera ere, herritarrak kontatu dezaketela, ez? Orduan, iturri ezberdinetatik jasota, ikusi dugu, Laskoaingo baiara horrek eskaintzen dula ondare kultural oso garrantzitsu bat, Tolosarrentzat. Azkenen paisaiaren bilakaera hori guztia berrera ikitzea helburua, eta horregatik hasi ondarearekin, ez? Ondare hori, galduen ondare hori, jendeak jakiteko benetan zer egon zen, gaur egungo Tolosa bilakatzeko ze pasa den, egon dien fase guztien nolakok izan dian, eta ez bakarrik gaur egungo jendeak jakiteko zer dagoen bertan baizik eta etorkizunean, urrengo belaunaldietan, baita ere jakiteko beraiek zer egon zen, zer nolako bilakaera eman zen gure herrian, eta potentzialtasuna handia duen lekua da, eta hortako, erreminta desberdinak existitzen dira, ez? Ez bakarrik guk egin duen lanketa, lehen lanketa hori, dokumentatzearen lanketa, behin jakinda eta behin ondo dokumentatuta, eta behin, talde profesional on batekin bilduta, etorkizunean egin daitezken aktibitate desberdinak. Baita hor, oso garrantzitsua da azkenen ondare horren
ez bakarrik difusioa aitea, baizik eta gizarteratze bat sortzea, ez? Azkenen gizarteratze hitza erabiltze honen atzetik bada hor nolaiteko diskurso, bi norabidetako diskurso bat, ez? Ikerlarik eta herriare bai. Ordon, gizarteratze prozesu horretan sortzen dian diskursoiek iteu ere bai ondare hori gizati hartzea. Hau da, herritarrak bere egitea. Batetik da, diskursoa sortzea eta diskurso horren barruan ikerlarik diotena, iturri ezberdinak diotena eta baita herriak dionare maigaineratzea, baina maigaineratze horrekin bateare gero gizati hartu, ez? Eta ondare hori sinisten dut hortan, benetan diskurso horren parte ere izan naizelako. Eta nik uste gizarteratze, gizati hartze hitz joko horretan da hola gakoa. Bai, eta izaskunek esatu bezala, ez da gure helburua ez dare badibidez material oso tekniko bat sortzea edo zientziari begirako zerbait sortzea baizik eta divulgaziora begirako zerbait jartzea. Herritar guztiak hartu beharreko izan liburuxka, izan panela, izan dena delakoa eta ulertu dezaten bertan ze gertatu den. Zer zegoen, ze pasa da. Oda, guk gaur egun gure begi aurrean daukaguna ez da beti horrela izan, bai? Hemen gauzak egon dira. Desagertu delako ez du esan nahi interesik ez zuela, baizik eta momentu puntual horretan behar bat zegoen eta behar hori asetu zen, kitxo. Baina horrek ez du esan nahi garrantzitsua etzenik. Bai, ordun. Kontaketa hori pixkat sortzen hastea eta merezi duen proiektu bat iruditzaigu dela, hasi besteik ez gehain. Hori galdetu da, ze puntutan zaudete nolabait divulgazioari dagokionez edo, bueno, hemen ari zarete, esan behar nuen, divulgatzaile onak dira, daramate 10 minutu bata bestari lekuko ematen julen, ez dakit, ziklistari nola, eta Marlen Reusser eta Tim Wellens bezala, horrelo eta horre tropel buruan eta aria galdu gabe, eta hemen, zera, adi gaude zuen kontakizuna entzuten, beraz, bueno, trebetasun hori baduzue, behonde izuela, baina ze fasetan, ze puntutan zaudete, ja, nolait, divulgazioaren fase horren barruan ere. Ez, fasea, hasierako fasea. Hau da, egin den lehenengo lanketa izan da, gure kezka horretatik abiatuta, esan deten bezala leno, gordaioa jun, jakin zer dagoen, hori pixka baloratu, zer egin daiteke, eta, bueno, oain urrengo pausua da, instituzioekin nolabait lehenengo elkarrera egin sortu, hementxe kontatzen egian guzti hau kontatu, interesatzen daien edo ez jakin, eta ea zer egin daiteken jakin. Batzutan zaila da, eta hortaz, jakitun geha, ez da gauza errex bat, eta seguraski instituzioetara 1000 proiektu iristen dira, eta, hor da oin daukagun erronka nagusia, eta espero dugu, elkarru lertzea. Bai, azkenen atzetikoa dago, guarea jungianen uste genuen lau material txongo zela. Da, jungianen da esan genuen, gubion arten hau dena ikertzea, zehaztea, ze material mota, ze garai. Azkenen gu daukagu perfil konkretu bat, ez da? Espezialista bakoitza bere gauzetan. Bertan dauden material... Azalduko dio, zu geografian gehiago eta zu arkeologian gehiago, esango du? Oida, biek ere baduzu ondarearen hori da. Lerroi, azkenen berdina. Alegia, bi esparrotatik ez hain ezberdin, baina bi esparroz berdinatik iritsita, baina paisaia eta ondarearen analisi, kudeak eta giroan egin duzu topo. Oida, baina materialen arten, suharriak dauzkagu, zeramikak dauzkagu, elementu garaikide batzuk dauzkagu. Burdina, adibidez, hortaz, gizaezurrak daude, badia 1000 gauza, espezialista asko behar ditugunak horretarako, talde potente bat sortu behar daugulako, eta hori lortu ezkeo, esan dugu bezala deno, potentzialtasun handiko leku bat da, interesgarria izan daiteken zerbait sortu daiteke ontatik. Behintzat mai gaineratzeko, ez? Esate duna, mai gainen jarri eta gero bakoitzak ikusiko du. Gordoiera iritsi zinetenean, sentsazioa zer da, pixkat Euro Disney, sentsazioa da pixkat sustoa, zerbaiten bila joan eta gehiagito patze hori batetik da, hemen, nolabait, honek zilegitasunan baten du ikerketari, zegoen hemen guk uste genuena, eta askoz gehiago, baina eraberean susto puntu bat esaten duzuen, ez? Hemen, hau asko da, ondia dau. Netzako gaina lehenengo aldia izan zen. Izasko negia esperientzia bat zegoen, lehenengo aldia. Sartu nintzen hor, eia oso kontrolauta daola dena, oso ondo, kontrolatzen dituztela sarrerak, irteerak. Inoiz entrevistatu ditugu, Gordailuko kideak. Kajak ekarri zizkigutenean, ikusen dituen zema kaja, 6 bat kaja iriki genitzen, zer da? Kajak haundik dira, eta bertan material asko sartzea, eta batez ere jakin da, material prehistorikoa txikia dela. Tendentzia da txikia izatera batez ere Gipuzkoan. Esan genuen 6 kaja, eta... Eta hoxe, azkenen horrek esan zegoen, motivazioa kristonakoa eta eginean motivazioa handi batekin zen ez, ostras. Hemen informean jarritakoa ez da hemen dena kontatzen. Eta
gauza asko haude arkeologian informe baten bitartez artxibatzen direnak, ez dagoelako ez. Aurrekontu bat instituzioetan hori kudeatzeko eta hori aurrera emateko eta normala da. Eta hortaz, merezi du aukera baldin interesare, ez, igual juntzienen industria elizaren edo erremitaren oin planta erdiaroko ikerlarik dianak, eta paten topatzezea, badaukezula historia horreko hor, ez dakizena pieza. Guretzat zoragarria da gainera, esan nahi dute, horrelako ezagutza izateaz aparte eta horrelako ikerketarako grina izateaz aparte, divulgaziorako grina hori izatea ere, ze aurrekoan Izortze Santin Gomezekin, aipatzen genuen, ez? Berak esaten zuen, bera, duela urte gutxi batzuk jabetu ez, baina hasi zela divulgazioaren lorrean, ze ikusten zuela, ezagutza metatzea zaratago, ezagutza hori gizarteratu egin behar dela, eta jendeari berak ulertzeko moduan esplikatu behar zaizkiola, ez? Kontuak, zientziaren lorrean egiten du hori berak, zuek ere egiten ari zaretena, eta guretzako zoragarria da, zataukagu jendea. Berean ona dena, asko dakiena, eta gainaz gauza ondo kontatzen dituena. Ze gehiago behar du? Eta euskara jatorrean kontatzen dizkiguna. Gu zoriontsu, horrelako jendea dauden bitartean gu zoriontsu. Bikote, bejonda izuela, uste dut honi jarraipen marko diogula etorkizunean, pentsatzen dut udara ere zuentzat izango dela nolabait divulgazio prozesu honetan arnaz pixka bat hartu, aztertu zer egin daiteken nola, baina datorren denboraldian ere pixkate urrengo pausoak ezagutzen jarraitu nahiko genuke. Bai, guregatik gu kontentu, egia zan. Andoni Mateos, izaskun egilegor, bigarren kafe honetan, mila esker, eta segi gogor lan horretan, eta jarraituko dugu esan da bezala, zuen jakituria, zuen deskubrimendu guztiak elkarbanatzen gure entzulekin. Eskerrik asko zuei. Minutu bat, eguerdiko 11etarako segituan azken ordukoaren bila joango gara estudio zentraletara, bitartean Ruper Ordorikaren Azukreko eskorrak lanetik gure bazterraken bertsio ederro. Lambroak izkutatzen dizkidanean, maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten, orduan hasten bainaiz izkutukoan nire baitan bizten diren bazter miresgarriak ikusten. Entzuleok goizeko 11 eta minutu bat, eta gu bazter batetik bestera goaz, Oñatze Aizpuru lankidea, dagoeneko azken ordukoa gurera ekartzeko. Oñatze Aizpuru, egunon. Egunon Inigo, egunon entzule guztia. Bai, Nafarroako batzorde batean duela gutxi bertan ikerketa batzordea azken 4 legealditan obra publikoen esleipenak aztertuko dituen batzordea, eratu baita eta azkenean bai Euskal Herria Bilduk izango du bertan presidentetza. Irati Jimenez izendatu dute batzorde horretako lehendakari eta 2011tik ona Nafarroan esleitu diren obra publiko guztiak aztertuko dituzte iruzurrik egon ote den aztertzeko. Dakizuenez, Belateko tunelak oraindik ere ikerketan dira, baina momentuz ez da bertan irregulartasunik atzeman. Guzti hau dator, zehazki Santos Zerdanen ustelkeria kasua eta Serbinabarrekin lotutako guztia lertu ondoren Nafarroan. Beraz, esaten ari garen moduan,
azken 4 legealditako obra publikoak. Ikertzeko batzorde osatu da Euskal Herria Bilduko Irati Jimenezi babesa eman diote Nafarroko gobernua osatzen duten alderdi guztiek. UPN berak ere aurkeztu du presidentetzarako hautagaina, baina kasu honetan bakarrik geratu da, bertan alderdi popularrak babestu du bai, baina ez du bestelako babes gehiagorik jaso. Beraz, Irati Jimenez izango da batzorde horretako presidentea. Bestalde esan, kontaktuen horrien erabiltzailei estortzioa mehatxu egiten zien sare kriminal bat desegin dutela Iruñean 16 pertsona atxilotu ditu Polizia Nazionalak eta ikerketak zabalik jarraitzen duela diote. Espainiako polizia dio web horrietako bezeroak estortzionatzen zituen talde kriminala dela. Sikario faltsuen bidez egiten zutela iruzur batxata izeneko operazioa jarri diote izenburu. Arrotxape auzoan bizi zen gazte batek mehatxu larria jaso ondoren Iruñean hasi zen kasua 20.000 euro inguru ordaindu zituela salatu zuen gazte honek. Gurasoen esku hartzea, semearen jokabideagatik eta etengabeko diru eskaerengatik asaldatuta, funtsezkoa izan zen ikerketa abiatzea. Gutxienez 9 kasu atzeman ziren Espainiar estatuan eta 100.000 eurotik gorako kaltea izan ziren estortzio horren desberdinekin. Dirudienez, biktima hauen datu pertsonala lortzen zituzten kontaktu horritako langile batzuen laguntzarekin. Informazio horrekin gero mehatxa bortitzagoak egiten zituzten. Google Mapsen bidez lortutako etxebizitzen irudiak, sare sozialetatik ateretako argazkiak eta erasuen bideo esplizituak jasotzen zituzten eta ordaintzen ez bazuten jipoitu egingo zituztela mehatxatzen zituzten. Hala esan bezala, atxiloketa hauek etorri dira orain. 11:04 minutu lagunok hauxe da momentuz kontatzeko genuena. Eskerrik asko bainatza izpuru, guerdiko 12etan informazio gehiago hemen, naiz irratian, gu segituan etorkizunera begira jarriko garazuekin. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan 611 411 868. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, arditzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6-tatik 10-etara. Naiz irratia.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Mila 1985 da. Martin McFly nerabea Hill Valley bizi da, Kalifornian. Bere ama alkoholiko deprimituarekin, bere anaia zarrenekin eta bere aita hotzanarekin. Egoera ikusita Martik Jennifer beren eskalagunari esaten dio, bere gurasoak bezalakoa izateri beldur dela. Gau hartan, bere tristuran murgilduta, Martik lagun zientifiko xelebre bat ezagutuko du. Emmett Doc Brown, merkataritza gune bateko aparkalekoan. Dokek DeLorean auto batetik eraikitako denbora makina bat erakusten dio. Eta kontua kontu, Martik DeLoreanean ies egiten du. Nahi gabe, denbora bidaia aktibatuz orduko 142 kilometrora iristen denean. Beraz horixe da, denboran bidaiatzeko trikimailua. DeLorean kotxe bat. Baina esaten dute gaur egun 6.500 DeLorean bakarrik daudela munduan zehar, produkzioak urte gutxi iraun baitzuen. Orduan, metodo hori ezingo dugu erabili, baina irratia daukagu eta irratia bada magia egiteko bidea, beraz, zergatik ez dugu 10 urte aurrera bidaiatzen. eta 2035 izango da, beste edozein urte bezalakoa. Astelenarekin hasiko da hori bai, eta horrek beti ematen du plazer bisuala, ez dakitzuei, baina nik uste dut jende askori baietz. Urteko lehenengo eguna, astelena. Baina bueno, ez dakigu, askoz gehiago. Ba egia esan bai, ez dakigu ze musika entzungo dugun, oraindik idatzi gabe daudelako entzungo dituguna bestiak, baina ziurrenik urte hortako uneren batean Carlos Gardel entzungo dugu. Tangoaren erreferentearen heriotzaren mendeurrena izango baita. Adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Baina guazen gai futuristagoekin. National Geographic aldizkari ospetsuak bere 30. urteurrenean, hau da, 2005ean, artikulu bat idatzi zuen kontatuz 2035 nolakoa izango den. Nik aipatzen diren gauzetatik 2 aukeratu ditut, eta zuekin elkarbanatu nahi ditut ikusteko ea nolakoak diren iragarpen horiek. Lehenengoa, bakarrik gidatzen diren autoak. Self-driving cars. Hauxe dio aldizkariak. Erlaxatu, bideo-jokoetan ibili, pelikula bat ikusi, bueno, tira, artikuluak DVD-ak aipatzen ditu, baina horiek ja ez ditu berabiltzen. Edo liburu bat irakurtzen aritu, hiri erdian gidatzen duzun bitartean. Zer? Gidatzen duzun bitartean? Bai, zure autoan zaudelako. Auto honek erabaki argiak eta seguruak hartzen ditu beste ibilgailuekin komunikatuz eta eraikin eta errepide inguruan nabigatuz. Zure auto bizkorrari nora joan nahi duzun esan eta ara eramango zaitu. Baina dagoeneko existitzen dira. Pentsa, Amerikako estatu batuetan guaimoak dozkagu. Gidaririk gabeko taxiek, San Franciscon, Austinen eta Los Angelesen dauden momentuz, baina laizter beste hirietara edatuko da zerbitzu hau. Zuk taxia eskatu eta zure etxera etortzen da, gidaririk gabeko autoa. Baina, egon dira hainbat istripu eta horrek beldurra eta kezka sortu dute. Egia da auto hauek hainbat erronka dituztela, batetik zalantza etikoak eta bestetik teknikoagoak, eguraldia bezala gainera, kostu orokorra oztopo handia da erabate automatizatutako ibilgailuen jabetza pribaturako ere, baina McKinseyk eta konpanik 2023an egindako ikerketa baten arabera, 2030erako auto berrien 12%
L3 Plus teknologia autonomoekin salduko da. Johnny be good. He never ever learned to read or write so well. He could play a guitar just like he's ringing a bell. Go, go! Bueno, tira, orduan, zer, esan dezakegu asmatu zutela, ez? Edo 2035erako existituko zirela esan zuten, baino jada dagoeneko gidaririk gabeko autoak badauzkagu, beraz? Bueno, zerbait asmatu zuten. Urrengo kontua, brain fingerprinting. Honakoa diote. Mundua seguruaga da legea betetzen duten herritarrentzat. Brain fingerprinting delakoari esker, susmagarri baten buruan begiratzeko modu bat izango dugu, krimen baten lekuan egon ote den ala ez egiaztatzeko. Nola? Gezurra detektatzeko proba moduko bat da. Baina brain fingerprintingak pertsona batek nahi gabe memoria bati ematen dion erantzuna irakurtzen du. Burmuineko uhin espezifikoak neurtzen eta erregistratzen ditu. Pertsona batek gertaera edo leku baten oroitzapenak dituenean bakarrik aktibo daudenak. Garuneko uhin horiek erregistratzen ez badira, pertsonak ez daki krimenaren berri. Krimenaren oroitzapenak agertzen badira, gaizkilea atxilotu egingo dugu. Kontua da artikulu hau idatzi zutenerako brain fingerprintinga dagoeneko existitzen zela. Burmuineko atzmarka deituko diogu euskarazko terminoak erabiltzeagatik. Burmuineko atzmarka hau 1989an erabili zen lehen aldiz kasu kriminal batean James Grinder izeneko gizon batek aitortu zuenean hilketa bat egin zuela 15 urte lehenago. Baina aitortu eta gutxira atzera egin zuen deklarazioetan. Poliziak Grinder inkriminatu nahi izan zuen, baina frogak zaharkituta zeuden. Horregatik, poliziak Lawrence Farwellen gana jo zuen burmuineko atzmarka teknikaren sortzailearen gana, hain zuzen ere. Proba egin eta gutxira, Grinderrek Julie Heltonen eta beste 3 lagunen hilketa aitortu zuen. Baina kontua 2001an Amerikako Estatu Batuetako Agentzia Federalak azaldu zuela, ez zuela gehiago teknika hau erabiliko fidagarritasun arazoak zituelako. Estatu Batuetako auzitegiak bere teknikari uko egin ondoren, Farwellek bere baliabideak atzerrian teknologiaren publizitatea egiteko bideratu zituen. Hainbat estatu agentziarekin batera lan egin du, hala nola Arabiar Emirerri Batuetan eta Indiako eta Zelanda Berriko justizia sistemekin. Hala ere, bere teknologiaren analisiaren emaitzak ez dira askotan erabili epaiketetan froga gisa. 2020tik burmuineko atzmarken aplikazioa aldatu egin da. Existitzen da teknologia oraindik ere, baina egun burmuineko konektibitate ereduak aurreikustea du helburu. Etorkizuneko buru nahasmenduak iragartzeko. Hau da, aplikazioa ez da izango gaizkileak atxilotzeko, baizik eta osasun mentalean aurrerapenak egiteko. Beraz, ze bikotez esan dezakegu National Geographicek batean asmatu zuela eta bestean, ez? 150ko arrakasta ez dago geizki. Baina goazen iturri gehiago aztertzera, eta erabaki dut horretarako fikziora joko dugula. Pelikula eta telesaietara, hain zuzen ere. Naiz eta horietan oinarritu ezkero 2035ak beldurra ematen duen. O ha bajado del cielo una nave espacial, aura celestial, nave sideral, pone el pie y hace tierra, ahora crece la hierba, ha llegado a la tierra una especie brutal, otros parámetros, otra moral, no tropieza 2 veces en piedra, robot no come mierda, robot rojo se llama, no saber qué es la fe proclama, sufre un cortocircuito en la voz, triste especie la humana, yo no ser Dios, yo portavoz y de Marte, computadora pensante, ondas sensibilizantes, yo sostener esta hoz. Esan bezala, pelikula eta telesaietan oinarrituko gara, etorkizunari buruz pixka bat gehiago egiteko. Adibidez, iRobot, ni robota edo jo robot pelikula ezagutzen duzu, Will Smith kantatzen du. Egin zen nahiko ospetsu bere garaian, estrainatu zutenean, 2004an hain zuzen ere. Pelikula horretan, gizakiak giza itxura duten robotekin bizi dira elkarbizitza baketsuan. Ze urtetan? Bai, asmatu duzu, 2035an. Robotek egiten dituzte lurreko lan gehienak. Eta ez diete gizakiei kalterik egiten robotikaren 3 arau daudelako eta horiek fin betetzen dituztelako. Baina zer gertatzen da zientzialari bat hilda agertzen dela eta badirudi robot bat izan dela
erailketa horren eragilea. Will Smithek ikertu egin beharko du zer gertatu den. Hau gertatu daiteke, 2035ean, robotekin elkarbizitza hau, nik esango nuke baietz. Amazonen zentro logistikoa aurreratuenetako batzuetan, robotak ez dira jada laguntza xumea soilik lehen gehiengoa dira. Etengabe mugitzen dira, apalategiak altxatzen dituzte, paketeak eskanatzen dituzte, eta banaketa sare handi bat elikatzen dute. Automatizazioa promesa izateari uzten ari zaio, eta sektore osoaren erritmoa marka dezakeen errealitate bihurtzen ari da. Amazonek 1 milioi bat robot baino gehiago ditu bere zentro logistikoetan. Zifra hori orain arte erregistatutako handiena izateaz gain, automatizazioak marginala izateari utzi eta sistemaren funtsesko pieza bihurtu dela islatzen du. Red Stack Fulfillmentek bildutako datuen arabera, 2025 urtearen hasieran Amazonek 1,56 milioi langile zituen maila globalean, guztira 1,1 milioi inguruk lan egiten zuten estatu batuetan, bi zifrak alderatuz gero, roboten kopurua gizalangileen kopurura hurbiltzen hasten ari da. Beraz, bai, Amazonek estatu batuetan 1,1 milioi langile balin baditu eta 1 milioi bat robot, 2025ean ziurrenik robotak, gizakiak baino gehiago izango dira, beraz, Robot, iRobot, Ni Robot pelikulan gertatzen dena, bai, egi bihurtu daiteke, baina goazen beste pelikula batekin, telesail batekin oraingoan. Life on Mars. Hemen egin zuten telesail bat Britainian eta gero bertsio estatu batuarra egin zuten 2008 eta 2009 artean emititu zena. Telesail horren azkeneko atalean deskubritzen da protagonista 2035 urtetik datorrela, berak ere denboran bidaiatzen duela, eta urte horretan, 2035ean, gizakia Martera iritsiko dela. Bestetik The Martian pelikula daukagu 2015ean estreinatu zena. Bertan esaten da, 2035erako NASAk 3 aldiz eramango dituela gizakiak Martera. Lurreko hegaldi sistemak hobetu dituela eta Txinako Espazio Administrazio Nazionalarekin kolaboratu duela. Hori egia izan daiteke 2035ean? Akaso gertatu daiteke, bai, baina ez dakit, NASAk ziurtatzen du 2030ko hamarkadan bidaliko dituela gizakiak Martera, baina urteaztu zehaztu, baina Txina aurreratu egingo dela dirudi. Pasaden urtean, energia nuklearrak bultzatutako koete bat garatzeko kronograma bat ezarri baitzuen. Aurrerapen horrek Martera 3 hilabeteko denbora errekorrean iristea ahalbidetuko duela, espero da, NASAren eta SpaceXen egungo misioek eskatzen dituzten 7 hilabete ingururekin kontraste nabarmen eraginez. Bueno, beraz, pelikulan aipatzen dena, The Martian pelikulan aipatzen dena, agian egia izango da, gizakia Martera iritsiko da 2035ean, baina egia da pelikulan kontatzen dutela Amerikako estatu batuek eta Txinak elkarrekin egingo dutela kolaborazio horretarako, eta dirudienez, Txina bere kabuz ari da aurrerakuntza teknologikoak egiten, eta lehena izan nahi du martitzera iristen, beraz, nik uste dut irrealena kolaborazio, gobernuen arteko kolaborazioa izango dela. Baina aipatutako hau guztia aurreikuspena da. Beraz nik ziur gertatuko diren gauza batzuk aipatu nahi dizkizuet. Legez gertatuko direnak, adibidez. Badakizue sormenlanek egile eskubideak dituztela, baina egile eskubide horiek iraungi egiten direla, ez dira bizitza guztirako. Ta noiz bukatzen dira? Herrialdearen arabera. Baina orokorrean, herrialde guztietako legedia ez irakurtzagatik aipatuko dizuet Europan, herrialde gehienetan behintzat, sortzailea hil eta 70 urtetara bihurtzen dela, berak sortutakoa, herri jabari edo jabari publiko, ez? Adibidez, ez dakit, Hergek Tintin idatzi zuen, eta Herge hil eta 70 urtetara, Tintin izango da jabari publikoarena, eta ez du egile eskubiderik edukiko, legaldetik behintzat. Amerikako estatu batuetan beste gauza bat daukate Copyright Term Extension Act izenekoa. Eta horren arabera, 2035ean,
1989an argitaratutako liburuak, estreinatutako filmak eta sortutako beste lan batzuk jabari publikora sartuko dira. Hau da, gu aipatzen ari garen urten, 2035an, hainbat pelikulek egi eskubideak galduko dituzte nolabait esateko eta denon eskura egongo dira. Eta egian, hau tontakeria bat dela pentsatuko duzu, ez dela oso interesgarria, baina izu, badaude bi pelikula oso ospetsuak direnak eta jabari publikora pasako direnak. Biak Victor Flemingek MGM-erentzat zuzendutako bi egokitzapen dira. Film onenaren saria irabazi zuen eta Clark Gable eta Vivian Leigh protagonista dituen Gone with the Wind, haizeak eramana, edo Judy Garland protagonista duen The Wizard of Oz, biak ere garai guztietako film handienen artean daudenak. Eta ze esan nahi du horrek, ze pentsatzen ariko zarete, niri bosta xora ez, pasa diren jabari publikora edo ez. Ez. Ze honek esan nahi du, bi pelikula horietako zatiak hartu ditzazkezula, baimenik eskatu gabe, zure sormen lanetan erabiltzeko. Imaginatu orain egin nahi dugula guk hemen gure estudioan pelikula bat, eta tartean sartu nahi dugula The Wizard of Oz-eko eszena bat. Orain ez dugu hitz egin behar, sortzaiarekin ez noski labaitago, baina ez dugu hitz egin behar estudioarekin, ze denok erabiltzeko eskubidea daukagu, beraz, haizu sortzaileentzat albiste interesgarria da. Hau da, ziur, 2025an gertatuko den zerbait, ez? Ipatu dudalako legeak alaipatzen duelako. Baldin eta legerik aldatzen ez bada. Ordurako hori egia da, baina badaude, beste gertakari batzuk ere 2025an gertatuko direnak, eta aurre ikusten da, baita ere, festarako aukera emango dutenak. Adibidez, 2035an Limak, Peruko hiriburuak 500 urte egingo ditu, eta jada, aipatzen hasi dira, festa erraldoi bat egin nahi dutela, hiriaren sorkuntzaren 500. urteurrena ospatzeko. Zer gehiago dakigu? Egitarau egutegi txinatarraren arabera untxiaren urtea izango dela, eta zientzialaren arabera badakigu 3 eklipse egongo direla urte horretan. Batzuk guztizkoak direnak, besteak partzialak, baina egongo da. Eta zer gehiago, 100 urte beteko dituela 20th Century Studios enpresa handiak, ez? Pelikuletan Hollywooden agian indar gehienetarikoa izan duen enpresak, eta beraiek ere kontatu dute dagoeneko ari direla zerbait prestatzen. Beraz, festarako urtea izango da, zentzu batzuetan, beste batzuetan ez dakigu, baina gutxi gora bera, 2035an nolako izango den, aurre ikusten saiatu gara. Orain horretarako bizitzen jarraitu behar, ikusteko, aipatu dugun guztia, egia den, ala ez. Goizeko 11:26 minutu izango dira 4 segundu barru, ederra Goiuri Ezeiza Arandiak etorkizunera begirako eta iraganen egindako horrikuspenen inguruan gurera ekarritako erreportaje eta hausnarketa sorta hau, eta tira, orain Gone with the Winden azken akordekin geratuko gara, eta segituan gore pixkatatzera begira jarriko gara, 1000. Saio ospatu genuen, txigidalekun, baina badira, hango pasarte eta une batzuk, oraindik ere zuekin elkarbanotu nahi ditugunak, eta tartean, Beñat Gaztelumen diren bertso sorta ere entzun nahiko dugu. Keep calm and bigarren kafea. Esan dako entzuleok bagoazela, txigidalekuko girora, antxe,
bueno, bigarren kafearen ospakizuna bueltan, txillida, espazioa, utxunea, kafeak uzten duena, bueno, hainbat aitzaki hartuta, Beñat Gaztelumendi Arandia, bertxotan izan genuen. 1000 kafera, ekarri ditut aldera. 1000 kafera, ekarri ditut aldera. Erantzunik ez daukaten, 1001 galdera. 1001 galdera, 1000 kafera. Goizeko kafe lotia, burko markaz bekokia. Goizeko kafe lotia, burko markaz bekokia. Pantailen aroan zein da, hitzarentzako tokia. Hitzarentzako tokia, goizeko kafe lotia. Utsa ez da kafe utsa, nola betetzen da kutxa. Utsa ez da kafe utsa, nola betetzen da kutxa. Sormenaren lanbroari, nork jartzen dio gorputza. Nork jartzen dio gorputza, utsa ez da kafe utsa. Kafe mikaztua tazan, genozidio bat gazan. Kafe mikaztua tazan, genozidio bat gazan. Zer kantatzen dugu eta, zer isiltzen dugu plazan. Zer isiltzen dugu plazan, kafe mikaztua tazan. Bazkalosteko kafea, galbanaren parajea. Bazkalosteko kafea, galbanaren parajea. 80ko markadari, pasaltzaio ajea. Pasaltzaio ajea, bazkalosteko kafea. Kafe gozoa maietan, lehen sutan zeuden aietan. Kafe gozoa maietan, lehen sutan zeuden aietan. Zer da autogestioa, soldautaren garaietan. Soldautaren garaietan, kafe gozoa maietan. Kafe bat kapsulakoa, mundu global alakoa. Kafe bat kapsulakoa, mundu global alakoa. Zergatik izan behar dut, besteek bezalakoa. Besteak bezalakoa, kafe bat kapsulakoa. Beste milaka galdera, ekar ditzagun aldera. Beste milaka galdera, ekar ditzagun aldera. Berriz biltzen garenean, 2000 kafera. 2000 kafera, beste milaka galdera. Hortxe, Beñat Gaztelumendik eskaini zizkigunak, eskuzabal eta artista hutsa izaten. Kafe hutsa bezain artista ez dakit, baina kafeari mila galdera eta mila hitz joko aterata. Goizeko 11:21 minutu, badakizu ez da datorren, ez da Julen? Bai. Masterclass. Masterclass. Bueno, a ver, galdera batzuk badaude. Ez, nola dituko diogu, hasi berrientzako ikastaroa. Hori da. Ikastaro azkar bat, larun batetik aurrera ez galtzeko. Turra zerotik. Ez?
Turra 0-tik. Bai, oso ondo. Bueno, nahi duzun bezala ditu. Turra lehenengo kilometroa. Relojes, funeral por el despertador. Luego en un... Ez dakidanan ondik hasi, ze galdera asko dozkau hemen. Hasiko gara... Lehenengoa esango dugu, turra naiz irratien jarraitzeko. Hori da. Hori da. Lehenik eta behin, ikastaroko lehen urratsa. Larumarerik aurrera, gizon eta emakumezkoen turra, horrek esan nahi du. Abuztuaren 3 arte. Hori da, hilabete oso batez, ariko garela. Normalean, arratsaleko 4:00 6:00, goimendiko etapetan 3:00 abiatuko dugu kontakizuna, badagolako beti hor saltsa kontatzeko eta arratsaldeko 6:00 bitarte ariko gara. Eta gero, uztailaren 25 eta 26 julen horre bat egiten dute, gizonezkoen eta emakumezkoen... Markatu, uztailaren 26 eta 27an bat egiten dute bi lehiek eta hor oso kontakizun luzeak egongo dira, baina jango gara momentuan ere kontatzen, emakumezkoen turra, atxeden txiki batekin eta gizonezkoa kontatu, horrelakoak egingo ditugu, 4-5 orduko maratoi txikiak osatuz. Cromos, naipes, sombras, siestas, libros viejos y una gesta... Hasi, Lilen hasiko da. Hori da. Eta Lilen bukatuko da. Hori ere, gertatzen... Lehenengo etapa. Bai, lehenengo etapa esan nuen. Hori da. Lehenengo guna. Ze, bukatu, turra nun bukatzen da? Normalean, ia beti, Parixen, Joan den urtean, bai, Zelai Eliseoetan, baina joan den urtean salbuespenara izan genuen. Joko olimpiko da olimpiada hori... Olimpiar jokoak. Olimpiar jokoak da, jokoak gertatzen diren tarte, eta gehientzeko da olimpiada. Hori da. 4 urtetako garai hori, ziklo olimpikoare deitzen diogun hori, batez ere kirolarien prestakuntza giroan, ziklo olimpikoa den hori da olimpiada. Baina, leia, olimpiar jokoak dira. Vale, horregatik izaten dira, 117. Olimpiadaren olimpiar jokoak. Alegia, 4 urte hauen osteak utzi duen jokoa, bai. Hortik dator izena. Beraz, Parixen amaituko da. Lilen hasi eta Parixen amaituko da, eta aurtengo ibilbidea estatu frantsesean egingo da, 100%, eta hau uste dut horrela dela, eta hau ez da gertatu 2020tik. Hori da, tur berezi gertatik. Pandemiako turrarezkeroz, beti duela 2 urte Bilbotik atera zen. Iaz nondik abiatu ziren? Gogoan alduzu? Ondo atzerritik. Inoiz baino urrunagotik abiatu zirela, Julen. Maiazu segundu bat, baina... Duela urte batzuk Kopenhagetik ere abiatu ziren. Alen urtean Florentziatik. Duela urte batzuk 3 urte izango dakaso Kopenhagetik atera. Zure lagun Magnus Cort Nielsenan iesaldian ibilizela 4 egun jarraian. Magnus Cort hartu zuen tropelan beti, barkatu. Eta bai, atzerrian ibili da, baina Joko Jurik esan duena 2008ko tur arrezkeroz lehenengo aldiz, ibilbide osoa, estatu frantsesean izango da. Adi, entzuleok, ze pentsatuko duzu, Parisko etapa hori azkenekoa izaten da tipikoa, hor txampain botiarekin topa egiten, eta lasai, eta gero azkeneko momentuan esprintxo bat egin eta bukatzen da. Bai, normalean alizaten da, baina aurtengoa ez da horrelakoa. Aurtengoa Montmartren barrena, olimpiar jokoak aipatu ditugu. Hori da. Han erabilizuten zirkuituaren zati bat, osoa ere ez dakitera bat berbera den. Montmartreko alda painguru hori, eta erabiliko ditu. Zeizu zederra den, nian ibili nintzen olimpiar jokoetan berri maien egoelako, bezperako egunetan pixet ibilbide ikusten eta dagoeneko ikusten zenituen, ez? Batzuk bana erten pintadak bizkarrean, belgiarre maiotarekin, besteak Van der Poelenarekin, herberetako maiotarekin, edo belgiar maiotarekin, eben epoel zaleak, denetarik, oso giro politia, eta egunean bertan, irudietan ere ikusi zen, ez? Montmartreko igoera hori, ez dakit, lastraketa ederrago asko ez dira egongo, eta tira, beraz, aurtengo Parisko helmuga, horrela izango da. Hori bai, euri egingo balu, saltza dugu, Julen. Hori, ikastaroaren urrengo urrats aurreratuagorako utziko dugu, jada azalduko dugu nola izango den, azken etapa hori baldin eta, azken etapa horreko Juri nola bit esateko, nondik datorren kontatuko dugu dena hasita. Jonas Vingegaard, turra irabazteko hautagaietako bat denak, bere kexua azaldu zuen, azken etapa horretan jarri duten ibilbideagatik. Berak nahiago zuen, normalean Parisen amaitu izan denean egin izan den, baina gepatzen zuena ez, txampain kopatxoa, Parisen nolabaiteko paseotxo hori eman, eta Eliseo Zelaien buelta horretan egiten den zirkuito horretan, hori, azken 2 itzulietan zalaparta pixka bat izaten da, esprina, eta etxera, baina bera nahiago zuen, nolabait ere kutsu lasaiagoa duen etapa hori,
eta esan du, zentzugabekeria badela, azken egunean horrelako etapa bat jartzea, arriskutsu izan daitekela ibilbide aldetik, iaz Olimpiar Jokoetan ikusi zela, ikusleak txirrindularin oso gainean daudela ibilbide horretako zati batzuetan, eta ez duela egoki ikusten. Orduan, ez dakit hori kontuan hartuta horregatik den edo horren bueltan, baina kontua da antolakuntzak nolabaiteko neurri batzuk hartu dituela etapa horri begira. Orduan, azken etapa horretan, uztailaren 27an, Parisa, txirrindulariak Parisa sartu aurretik, euriari badu eta errepidea bustita baldin badago, Parisa sartzen direnean, hor zirkuitoan sartzen dira, helmugatik pasatzen dira aldiro, beraz, helmugatik pasatzen diren lehendabiziko pasaera horretan, denbora hartuko dira, gero, ziklistek ibilbide osoa egingo dute, osatuko dute, baina sailkapen nagusiko denborei begira ez du eraginik izango. Orduan, norbaitek arriskatu nahi badu, eraso egin nahi badu, aukera izango du, baina denborak lehendabiziko pasaera horretan hartuko dira. Baldin eta etapa eguraldi lehorrarekin abiatu, baina Parisera sartzen direnean uneren batean euria hasten baldin badu, eta errepidea bustitzen baldin bada, euria hasten duen un horretan, helmugatik pasatzen diren momentuan, itzuli horretan denbora hartuko dira, eta bestean bezala etapa osatuko dute, kilometro guztiak egingo dituzte, baina sailkapen nagusiari begira, denborak ez dira kontuan hartuko, behin helmugako pasera horretatik aurrera. Bueno, hau izan da pixka bat, Maila gorakoa. Maila gorakoa. Orduan, orain egingo dugu berriro buelta oso hasi berrientzako turreko galderetara, eta lehenengo galdera gehienek egin diguzuena, da nork irabaziko duen turra, eta hemen aipatu behar dugu sorpresa handirik egonezean turrak baduela favorito bat. Bueno, badu, bai, uste dut mundu guztia dagoela Pogačarrek turra irabaziko duelaren peskizan, ez? Bueno, azteko kazetariak gara, zikismo zaleak, baino ez gara Aramis Fuster, hori izan beharra daukagu. Ezin jakin nork irabaziko duen. Apostu etxen kuotei begira, askoz gehiago ordaintzen da bine goren tur garaipena, Pogačarrena baino. Horrek esan nahi du, algoritmoek eurek ere, estadistikek diotela Pogačar favorituago dela. Etxe honetan bertan, nik badut zarbu apostu egin da, zarbu afari bat, Orion, Iker Gurrutxaga eta zera Jon Garaterekin, eurek garbi dutelako Pogačarrek irabaziko duela. Nik apostua, binegoren aldekoa egin dut, baina bi baten kontrako apostu horretan ere gero adostuko dugula, eurek bi afari horrenduko dizkiaten edo nola. Bueno, nahiko antzekotasun daude ez txirrindularitzan aritzeko moduan, horren nahi sartuko, baizik eta adinean, adibidez batek 26 urte dauzka, ez? Pogačar esloveniarra da eta 26 urte dauzka, eta gero daukagu Bingego dala daniarra eta 28 urte dauzka. Beraz, hor nahiko pareko ibiliko dira, baino egia da, inigo aipatzen zuen bezala, jende askok dagoeneko esaten duela, favoritoa Pogačar dela. Entzulea pixkatko katze aldera, Pogačar da ziurrenik ziklismoan historiako ziklista onena izan denaren onespen gehien duen izena. Alegia, jende asko dago ados, Pogačar badela historia modernoko onena, eta Mersen garaiarekin alderatzea zaila bada ere, iaia Mersen gainetik egon liteken ziklista bat. Adibidez, lehengurtean irabazi zituelako turra eta Italiako giroa, eta hori etzela gertatzen Marko Pantanik 98an egin zuenetik. Hori da, eta hortaz aparte, nolabait, modu sinplean edo azaltze aldera, Pogačar bada urtean zehar beste mota bateko lasterketak, klasikoak, egun bakarreko lasterketak eta lehiatu eta irabazi izan dituen. Aldiz, binego orain arte gehiago ikusi izan dugu urtea espezifikoki turrari begira prestatzen. Turra lehiatzeko prestatzen. Hau da, denboraldian zehar egiten dituen lasterketak gehiago dira klasikoak baino, astebeteko itzuliak, egun batzutako itzuliak, horregia da, lehiatzera ateratzen denean, baina urteko prestakuntza gehiago dago zentratuta nolabait esateko, turrera euneko unean iristea. Pogačarren kasuan ere izan liteke, baina tartean sartzen ditu bestelako lasterketa batzuk ere. Aipatu ditugu Pogačar eta Bingego, baino zuek jakin nahi balin badezue, beste izenen bat, ze
184 txirrindulari egongo dira aurten, hor zuen lagun artean hitz egin nahi balin baduzue turraz, ziurrenik errepikatuko dira beste izen batzuk, adibidez Remco Evenepoel, bereziki. Primoz Roglic, Bai, koska bat beragoagien. Simon Yates, Bine gorentzat lanean. Matteo Jorgensen, Bine gorentzat lanean. baino, esan nahi dut, Bai, maila handiko ziklistak, bai. Horre gongo direla. Joao Almeida Pogačarrentzako lanean. Hori da, izen batzuk horrela zuek edukitzagatik buruan. Hemen bakoitzak bere taldea du eta hemen dator beste galdera bat egin digutena Instagramean. Aipatu digute, formula batean garrantzia handia dauka taldeak. Bai. Hau da, taldeak daukalako gero karrozeria eta hori dena, eta orduan, eragin asko daukala, gidariaz gain, zu izatea McLarenekoa edo zu izatea Ferrarikoa edo zu izatea Aston Martinekoa. Txirrindularitzan galdetzen digute ea ze garrantzia daukan taldeak. Hemen bi gauza banatu behar dira. Batetik taldea egitura bezala, hori da. Entrenatzaile, teknikari, mekaniko, nutrizionista, prestatzaile fisiko, fisiologo, mediku, taldea handi hori guzti, psikologo, taldea handi guzti hori, eta bestea, esaterako turrean bakoitzak izango duen zortzikoa. Bederatzikoa. Zortzikoa. Bera gehi zazpi esango dugu. Hori da, liderra gehi zazpi. Binegarren zazpikoa, alboan izango den zazpikoa, edo Pogačarrek alboan izango den zazpikoa, hor neon datuekin dantzan. Orduan, batetik, venga, Julen, zuk lasterketako taldea eta nik bulegotako taldea. Ados? Onde esiko gara? Zudasi. Bueno, noski dela garrantzitsua, ez? Azkenean, talde batek izan behar du orekatua, esan nahi dut. Etapa askotan pentsatzen da, ez? Turra mendateetan, mendiko etapetan erabakitzen da, baina turrak baditu bestelako etapak ere, egia da, erlojuaren aurkako saioak banakakoak izaten direla, normalean, egin izan dira taldekakoak, baina azken urteetan taldekako horiek baztertu eta banakakoak egiten dira. Egun horretan taldekidek zertan lagundu dezakete, lagundu dezakete, bizikletaren neurriak edo gauza bat probatzen, ibilbide horretan hau hobeto da bestea baino. Liderra baino lehenago ateratzen dira normalean, beraz, proba horiek ere lagundu dezakete. Baina, egia da, mendiko etapetan, normalean, taldek izaten dituztez, lideraz gain, 3-4 txirrindulari mendateetan ondo ibiltzen direnak. Eta gero, izaten dituzte baita ere, txirrindulariak, ordekan edo mendirik ez dagoen etapetan ere, ondo moldatzen direnak, txirrindulari indartsuagoak, handiagoak izaten dira, pixu gehiago izaten dute, aldapa orain ondo ibiltzez direnak, baina azken urteetako tendentzia bada ez, txirrindulari guztiek aurrean joan nahi dute, tropelaren aurrekaldean kokatuta, eta horretarako taldekide horien laguntza behar dute, alde batetik, abiadura handian ondo moldatzen direlako, eta bestetik, tropelean nola joan ondo dakitelako, eta baita ere txirrindularia babestuta eramaten dutelako. Beraz, oreka hori lortu behar du taldeak. Mendian ondo ibiltzen diren txirrindulariak, eta baita ere ordekan ondo ibiltzen diren txirrindulariak. Hori kirol ikuspegitik. Hori da. Eta gero dago beste fazeta tekniko hori guztia, ez? Askotan ikusten da, ziklista batek talde aldaketa egin eta rendimendua hobetzen duela. Talde hobe batera doan momentuan. Hor badago kontzeptu bat guk teknologia deitzen duguna. Eta teknologia oso zabala da. Teknologiaren barruan ere badaude. Azken hilabetetan saretan ere bolo-bolo ibili diren ziklisten, jarrera etikoen inguruko susmoak ere. Norbaitek teknologia ona duela esaten duenean talde bat, batzutan gerta daiteke, batez ere Twitterren, izenik gabe aritze horretan, edo batzutan izen eta guzti, halako oinarri gabeko salaketak egitea, hemen dopina dago edo bestea dago. Guk teknologia aipatzen duguna da, abia puntu hartuta ziklistek dituzten kontrol guztietan ondoari direla erakusten duten bitartean, ezin dugula kontrakorik esan eta pentsatu, teknologia hasten da nutriziotik, teknologia da bizikletaren pedalen ardatz hoien biela hoien tamainarekin egiten diren testak, hor Pogačar hasi zen oso biela laburrak erabiltzen, haizearen tunelean egiten dituzten frogak posizio aerodinamikoak lortzeko, ez bakarrik erlojuaren aurka, baita orokorrean ere, atzu ikusi dugu manillar helduleku oso aerodinamiko eta berezi batekin lortutako garaipena, eta gainera horren inguruan oso informazio gutxi eman da, hor sartzen da prestakuntza fisikoa, komplementu alimentarioak, hor sartzen dira legearen mugan egon daitezken bestelako sendagaiak ere, hori guztia bada teknologia eta horrek eragiten du talde batean
zenbat baliabide dituzun ibilbide ezagutzeko bi astelenago egonda talekide bat ikusten ailegaerako azken 3 kilometroetako birguneak nola hartu, badakizulako etapa horretan garaipena lortu nahi duzula. Hor badago gauza zabal bat, eta orduan taldeak ere hor eragina handia dauka. Horregatik taldea handienetan ziklistak asko ibiltzen dira, oso ibiltzen dira. Eta batzutan horrek ere altxatzen ditu alako susmoak. Ez badirudi hemen, ze mundu guztia badabil, lehen etxe bilena ere talde honetan badabil. Bueno, susmoak susmo, nik bai esan behar daukat, badagoela teknologia horretan legearen barruan errendimendua hobetzeko espazio handia, eta hor taldeak pisua duela. Bale, beste galdera bat egin digutena, oso interesgarria dela, ea 183 txirrindulariei etapa guztietan egiten zaien doping proba. Ezinezko litzateke, ez? Denbora aldetik, eta orduan nola aukeratzen da? Soilik etapa irabazten, aurreko etapa irabazi duenari egiten zaio, nola aukeratzen dituzte, zeini egin, pixka bat hori ere ziurtatu behar dutelako, ez da? Enuke unean, esaten jakingo nik behintzat, ingo kakaso bain, uste dut etapa irabazleari eta sailkapen nagusiko liderrari hori egunero egiten da. Eta gero ez dakit, hausa kontu izaten den, batzuren ara joaten diren horrela sorpresaz, ez dakit nola, gainontzekoena nola izaten den egia esan? Bai, esango nuke hori ziur, etapa garailea eta sailkapen nagusiko liderrek egiten dutela, eta hortik aurrerakoak normalan zozketa modura planteatu izan dira, baina esango nuke hori ez dela guztiz egia. Bueno, nolabait etapan errendimendu altua erakutsi duten ziklistekin ere eta beti dagoela, bueno, kasualitateatik aratagoko zerbait, ez beraz, zehatz jakin gabe ere, zozketa hori esango nuke beti ez dela erabat zozketakoa. Nik aipatuko dizuet, beraz, behira, honetan zuek baino gehiago dakit. Honetan ere. Dudalako. Dagoeneko egin direla 350 kontrol, hau da, turra hasi aurretik egiten dituztela, eta turrak irauten duen bitartean 600 muestra hartuko dituztela, zuek aipatzen duten bezala, batetik, edozein momentutan, ez? Aipatzen dute, gizonezkoek turrak irauten duen momentuan, adibidez, baina beraiek hasiko direlako, edozein momentutan egin dezakete dopina, ez etapa bakoitza bukatzen denean soilik. Horra, sorpresaz. Ohikoa den bezala egingo dira probak etapako liderrari, maiot horia daramanari, eta horixe, barkatu, bi horiei. Eta beste guztiei, egingo dute, esazuk zenuten bezala, zozketa. Hemen badago ITA izeneko proben agentzia internazionala, eta bera arduratzen da 2021-etik proba hauek egiteaz, eta orain ere, ari dira lanean, eta esan dute, aurten gogortu egingo dutela, dopinaren aurkako borroka hori. Gero badago beste kontu bat hor, eta da, bueno, itak berak esan duela, geratuko direla, gordeko direla 10 urtez, potentzialki susmagarri, uste ditzaketen bestelako pixa muestra horiek, ez? Gaur egungo teknologiak akaso ikusiko ez dituen, baina horrengo 10 urtetan oraindik ere garapen teknologikoak erakutsiko dizkigun aztarnak balin badaude, txixa muestra horiek gorde egingo direla, eta bestalde badago beste puntu bat hor, eta da, teknologia dopajea deitzen den hori, ez? Fraude teknologikoa, iruzur teknologikoa, bizikletaren motor edo hobekuntza direneko horien inguruko susmoak ere egon direlako, uste dut etapa guztietan egongo direla horrelako kontrolak, joan den urtean ia 1000 kontrol egin ziren, eta etzen horrelako iruzur teknologikorik topatu, baina iruzur teknologikoa ez da bakarrik motorra, bizikletek badituzten muga batzuk, pisuari dagokionez, aerodinamika posizioi dagokionez, distantziak eta bestelakoak, eta horregatik, kontrol horiek egiten dira, aztertzeko benetan bizikleta neurri horien barruan dagoen. Bale, beste galdera bat daukagu, eta honek grazia egin ditzen nik txikitan hauxe pentsatzen nuen. Nik aitortu behar dizuet, ume moko bat nintzenean, pentsatzen nuela, turra hasten zenean, hasten zirela, txirrindulariak, bizikleta gainean, pedaleatzen, eta turra irabazten zuela, Parisera lehenengo irizentzenak.
Eta Parisen, han, Eliseoan zelaian, lehenengo iristen zenak, hau da, lasterketa bat, maratoi bat izango litu zela, horrela, lehenengo iristen denak irabazten du. Ez dut gogoan, ea pentsatzen nuen, lo egiten zuten, ala ez zuten egiten, baina nik benetan pentsatzen nuen, hemen Frantziako turrak, ez da bat eguneko iraupena duela, baina irabazlea dela, lehenengoa iristen dena. Nere buruan etzen sartzen, zu Parisen lehenengoa ez izan, eta Frantziako turreko irabazle izatea. Beraz, galdetzen digute, ea, etapa bakoitzan ze sari dauden. Ze bonifikazioak daude, hauek gero klasifikazioan ere egiten dutenak. Bueno, hori ere bai, goz asko daude hor. Bueno, batetik, Parisen turra irabazten du, etapa guztien kronometrajearen ostean, etapa bakoitza amaitu eta bere denbora batuta, denbora gutxien erabili duenak. Beraz, bai da Parisera lehenago iritsi dena, baina etapa osteetan lo egiten duten noski. Baina ez da Parisera lehenengo iristen denak. Berez, geldituko espalira, berak erabilitu inor, baino denbora gutxiago, beraz lehenengo iritsiko zitzateken. Hori da, baina zu iritsi zaitezke, bingego iritsi daiteke Parisen lehena, eta bera baino berandugo iritsi Pogačar eta Pogačarrek irabazi. Denbora metaketa kontuan hartuta. Denbora kontuan hartuta. Juleneko beto azaldu du. Ez da egia, zuari zara nahazten zure txikitako paranoia horrekin entzulea. Almeida eta Ayuso dirudizu, iazko turrean, eta aldean, elkarrekin asar eta aldekide izan da. Turrean, eguneroko denborak gehitzen gutxien, denbora gutxien batzen duenak, horrek irabazten dut turra. Hori izan du, baina ez dira zuentzun. Hori da nik esan dudana lehenago eta ez dira zuentzun. Zergatik ari zara eserretzen? Noiz eserretzen ari, baina egidazu kaso, galdetzen badiazu, egidazu kaso. Eta beraz, Parisera lehenengo iritsi dena hori litzateke. Beste gauza bada, azkeneko etapan turrak ez duelako funtzionatzen zuku mezinean, pentsatzen zuen bezala, beste norbait iritsi daitekela lehenago Parisko helmugara, noski. Gehienetan, turreko irabazleak ez du irabazten Parisen. Oso gutxitan gertatu da hori. Ez dut horintxe buruan noiz gertatu den, ia inoiz ez da gertatzen. Dagoeneko azken etapa hasten denerako, irabazle izango denak, maiotoriak, liderrak, baduelako ikaragarrizko abantaila. Nondik sortzen dena abantaila hori? Eguneroko denbora metaketa hortaz, eta ze gertatzen da hor? Etapa askotan denbora tarterik ez dagoela. Esprintean ikusten ditugun etapa horietan, sailkapen nagusirako turra irabazteko joko horretan, maiotoriaren jokoan, ez dagoela tarterik. Baina gero, mendiko etapa batean, liderrak, Pogačarrek aterako dizkie gainontzekoei 2, 3, 7, 10, 20 eta 50 minutu. Eta ja horrek sortzen du sailkapen bat. Eta hurrengo egunean, naiz eta berak 40 segundu galdu etapa irabazten duenarekin, etapa irabazi duen hori, akaso atzo 30 minutura iritsi zen, eta ez da arriskutsua sailkapen nagusirako. Beraz, egunak aurrera doazen enean, sailkapen nagusi hori egituratzen joaten da, eta hor egoten da turraren borroka. Turra irabazi daiteke, eta irabazi izan da, etapa bakar bat irabazi gabe. Turreko maiotoriak irabazi dezake sailkapen nagusia, etaparik irabazi gabe. Bai, ez dakite nabardura gehiago badauden, uste dut. Ez dut uste. Gero orgoi hori denborak aipatuta badago zuri gustatuko zaizuen gauza bat, autobusa deitzen zaiona. Inigo aipatu du mendiko etapak izaten direla, batzuk ordu erdira iristen direla, hor atzean, gero honek beste gauza bat erogolotura eman dezake, etapa bakoitzaren amaieran denbora muga badago, behin irabazle iristen denetik, denbora muga baten barruan sartu behar duzu helmugan, lasterketatik kanpo ez geratzeko. Kontrolez kanpo iristen bazara, hurrengo gunen ezin duzu atera. Eta hor, askotan mendiko etapetan autobusa deitzen zaiona sortzen da, eta izaten dira, mendian gaizki biltzen diren txirrindulariak, askotan sprinterrak izaten dira esan dugu ez, hauek pixuz gehiago izaten dira, pixu altoago izaten dute, eta aldapa gora ez dira baino ondo ibiltzen. Bada horiek elkartzen dira talde handi bat, eta aldapak igotzen dituzte, eta gero ikaragarri izaten omen da, autobus horrek maldan bera, nola ze abiaduratan jaisten dituen mendateak, ze karo, gero helmugara iritsi egin beharra daukate, eta aldapa gora denbora asko galtzen duten ez, eta zuri nola badakidan, erorikoak ere gustatzen zaizkizula, horregatik. Interesa gartzen dutelako. Txatean gezur bat esan dute, oraintxe bertan. Ara, zer esan dute? Ja ez dira egiten turreko porrak. Hori, gezurra da. Hori gezurra da. Bai, taberna askotan egiten dira, porra oso profesionala, oso txukuna, igual porraino gehiago deidakiokeena egiten du tropela puntu duzek, eta tropelako lagunak hori biltzen dira gero eztabaidan eta osnarketan, eta porrak egiten dira. Eta beste galderat oso mitikoa egiten diguten askotan da, nola ezagutzen dituzue ziklistak? Sufrituta batzutan. Hor ja, azkenerako fijatzen zara batek daramatzan betaurrekoetan, bestearen zapatila, bestea biziletan zutikago, etzanago nola doan, kaskotik hila ateratzen zaion edo ez, danetik. Turreak izaten du zailtasun berezi bator, eta da maiote estreineko asko egoten dela. Eta lehenengo lanak izaten dira begia ohitzea,
norberaren edo bakoitzaren maiotera. Gaur bertan goizean Julenek erakutsi dit Ineosen maiot berria, eta garaibateko Lotoren maiotorren antzare hartzen zuen, horrelakoak gertatzen dira. Eta gero asko laguntzen digu ziklisten zerrenda izateak. Alegia, jakitea, Bisma Lisabaik taldea, Jonas Binegoren taldeak, ze ziklista dituen, deskarteak egiten ere laguntzen dizu. Ze ties benoten ibilkera, pixkatola sorbalda okerka izaten da, kanpena nahiko biziletan oso aerodinamiko oso beran helduta joaten da, badakizu bot bana arte kasko ezberdina dara, Malasai monjit txikia eta harina dela, bazoaz, pistak ematen dizkizu jakiteak nor diren. Edo ez dakit, ikusten bali madezu UAE taldean norbait oso handia eta hortz txuri erraldoiekin, Nils Polit dela jakingo duzu, edo oso fina eta luzeska bali bada, Tinguelens izango da, hola biltzen gara, pixkat horrekin joko. Eta gero, etapa bakoitza segun honden, badakizu gutxi gara bera, mendateetan talde horretako ze ziklistia izango diren horrek ere laguntzen du. Zein diren trepeak maldangoran eta zein beste. Baina azkenera hartzen digu tankera, ibiliari bakarrik ere hartzen digu tankera, eta egun asko dira, eta asmatzen dugu, zerbait. Asko ez, gutxi asmatzen dugu, asmatzen dugunean poza ematen dugu. Saiatu egiten gara. Hori alako da, 198an kale egiten dugu. Baina gero, 3. botean nola baita esateko, telebistan zenbaki ikusten dugune esaten dugu. Hori ez da esan duguna, beste bat da, baina tira. Pena da estetika nahiko antzekoa dutela gehienek. Txirrin... Bai. Maioten gati diozu edo ibiltzeko modua... hanka goitibera tatuatuta. Bat dago, begira, Lidl Trek taldean dago Queen Simons, estatu batuetako txapeldunaren maiotarekin ikusiko du, maiot celebrea izango du ziurrenik, urteroala izaten duelako, eta ibiltzen da horrelako bizarra, horrelako tximak atzetik aterata, eta ibilera celebrekoa da. Behintzat, bizarra, baina hori bestela ez dago, goitibera tatuajea dauka hankan, eta hori ikusten zaio, ez da gitzer edo... Katenak daude forman eta orduan ez dago... Filipo Gana dauka tatuajea hundi bat ezker besoan. Oso tipo guapoa Filipo Gana, goiuri. Egun ematen aipatu barko ditu ere. Ez txirrendularia gustatzen. Ez? Tipola elegantea. Bai, eta egongo da besteren bat, orain txemen nabil ikusten, hola pixkat bixar edo tximekin ibiltzen denik, pixkat estetikatik kanpo, biboteak ere aspaldi zitu ikusi, baina Magnus Cornelsenek bere bigote txuriska hori. Groscharnerren bigotea ere ikusi izan du, Kampenartxek ere ibili izan du. Bai, bigotea. Eta baita Jonas Binegok ere, nahiko bigote hola nerabe ateratzen zaio gizajoari, baina hori ere egiten du. Entzuleo, gauz asko ditugu kontatzeko, baina tira, batzuk azaltzen saiatu gara, egia da asko dagoela kontatzeko, baina zuek lasai. Turreko kontakizunetan zehar ere, entzuten ari bazarete, eta zalantza nolabait oinarrizkoak balima dituzue, lasai bota, ze badakigu entzulen artean, borrelako zalantzak ere sortzen direle, eta guk aldugu neurrian behintzat, saiatuko gara oiek zuei azaltzen. Goizeko 12 izateko 30 segundu besterik ez, eta agurre esan beharra daukagu. Julen Goikoetxear begozo, bihar jai emango dizugu, baina larun batean, arratsaleko 4 turra, abiatuko du hemen naiz irratian. Hemen izango gara. Goiuriz izaren dia, zu bihar arte. Bai, noski. Goizeko 10:05, azkena, bihar bai azken olatua. Eta entzuleok bagoaz bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara zuekin. Denboraldiko azken, bigarren kafe hartzeko ondo izan, bihar arte aio! Keep calm and bigarren kafea.